Protokolo honek hemen aurkezten dana, gaur sinatuko duguna, protokolo honek betetzen du emakumeen eta gizonen arteko berdintasun 2005ko legeak. Bertan, bai, bideratzen du erakunde ezberdinen arteko koordinazioa eta protokoloak eratzea eta sustatzea, nolabait ere indarkeria matxista sufritzen duten emakume hauei era orokor batean hartatzeko eta alden neurrien hobekien zerbitzu emateko, ezta. Protokolo hau martxan jartzeko 2017an abiatu zen diagnostiko bat, diagnosi andoainen erakunde ezberdinek parte hartu zutela, eta ondorioztatu zana izan zen protokolo baten beharra eta hori koordinazioa eduki bertzala. Beste urrats bat eman da protokolo honetan, eta bera da erreparaziorako eskubidearen bermea jasotzen dugu bertan. Hori oso importantea da. Honek zezen nahi du, emakume hauek aurrera begira biktimarentzat indemnizazioa, errehabilitazioa, ez errepikatzeko bermeak jorratzeko markoa esartzen dugula honetan, ezta? Eta azpimarratu nahi dut, honetan Euskal Autonomia Erkidegoan lehenengo protokoloa tokiko erabakunde batean. Eskerrak eman nahi dizkiogu posible indalako eragile guztiei. Alegia Osakidetza, Ertzaintzari, Andaingo ikastetxe guztiak ere parte hartu dute, udaleko sailak ere izan dira bertan protokolo egiten, eta udaltzaingoa, gazte lokala, gizarte zerbitzuak, berdintasun saila eta udal alderdietako politikariak. Baita ere, hainbat emakume bintema izan diren emakumea parte hartu dute eta beste herritar batzuek ere haien hitza eta iritzia ere jaso da protokolo honetan. Zer guztia duzela, sinadura egigabe ez dute bate balio eta hori. Gracias.